Nainoa Izpitarte da, nire izena, psikologo moduan, egiten dut lan, Azpeitiko udalarentzako momentu honetan, etxez-etxeko arreta zerbitzu integrala eskaintzen. Nire Biharko Gipuzkoa enpresako langile bat naiz. 2010 urtean hasi nintzen, enpresa honekin lanean, eta gaur egun arte berekin jarraitzen dut. Nire ibilbide profesionala gehien bat adineko egoitzetan izan da. 10 urtetik gora 11 urte egon naiz egoitza ezberdinetan, Donostian, Elgoibarren, Azpeitiko eguneko zentroan ere bai. Eta pixkat aukera sortu zen 2022 urteko otsailean proiektu honekin, eta egoitzak utzi ditut pixka, proiektu berrian hasteko lanean. Behitu, etxez-etxeko arreta zerbitzu integrala, pixkat, bi helburukin sortu zen, ez? Azterketa batzuk intzitun Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta azterketa horien emaitzen arabera ondorio batzutara iritsi zen. Eta zen, mendekotasunen bat zeukaten adineko Gipuzkoaren 80%ak beraien etxeetan bizitzen jarraitu nahi zutela. Eta ikusi eta baitaren mendekotasunaren inguruan dauden baliabideak uztartuta, bai izan lizke baliabide teknologikoak, prestazio ekonomikoak, eta egoitzarako sarrera 5 urtera arte atzeratu daitekeela. Azpeitiko herrian ere eman zen halako ikerketa bat, eta ikusten da populazioa asko zahartzen ari dela, eta urte gutxi barru, 75 urteko herritar asko izango dela. Gutxora laurdena kalkulatzen da, eta beste 500 lagun kalkulatzen dira 80 urte inguru izango dituztenak. Orduan badatu denak aintzako hartuta, Azpeitiko udala 2022 urtean otsailean jarri zuen martxan proiektu hau, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin. Eta proiektu honek ezaugarri batzu ditu, batetik proiektu pilotu bat da, bestetik oso berria eta berritzailea dela esan dezakegu oraindik ere, eta prebentziozko eta laguntzazko zerbitzua da, ez? Prebentzio aldetik landu nahi dugu asko. Pixkaten hartatzen dugun kolektiboak 2 baldintza bete behar ditu, 75 urte izan behar du gutxienez, eta mendekotasun arin edo moderatua edo zaurgarritasun egoera baten egon behar du. Eskaera egin nahi dunak, joan behar du udaleko gizarte zerbitzutara. Normalean eskaera seme-alabak egiten dute, seme-alabak ez dauden momentutan normalean hilobaren bat izaten da, eta kasu bakan batzuetan tutore lanak egiten dituen erreferentziazko pertsona bat. Naiz eta familiarrez izan. Behin eskaera udalera iristen denean, udaleko gizarte zerbitzutara, bertako teknikari batek hartzen du kasua, eta bere izaten da teknikaria izaten da pixkat analizi bat egiten duena, eta erabiltzailearen beharrak aztertzen dituena. Eta beharren arabera dokumentazioa prestatzen du. Txosten psikologiko bat egiten du alde batetik, eta bestaldetik esku hartze arreta plan bat egiten du. Eta gero baliabide bakoitzean, banakako plan arreta bat ezartzen da. Eta hori da gero guri bideratzen zaiguna. Plan honetan, saltzen zaigu, pixkat daukan zer eduki daukan, ez? Eduki aldetik izaten du normalean zer helburu nahi diran lortu, pertsonarekin, ze zerbitzu bota emango zaion, eta baita ere, bisitak zenbaterokoak zenbaiztasun eta ze iraupen izango dute. Printzipioz, zerbitzu motak 3 dira, etxez-etxeko arreta zerbitzu integralean eskaintzen direnak, batetik gain begiratze eta gizarte laguntza, bestetik psikoestimulazio arreta zerbitzua eta amaitzeko larrialdi zerbitzua. Helburuei dagokionez, pixka beharren arabera ezartzen dira. Izan lehike arreta goiztiarra eskaintzetikan, autonomia sustatzea, edo ingurune interakzioa sustatzea, ingurunearekiko, isolamendua ekilitzea, motivazioa areagotzea, pixka beharren arabera, ez? Kognitiboki laguntzea, afektiboki. Eta, gero pixkate, normalean maiztasuna eta bisita maiztasuna eta iraupenari dagokionez, normalki gain begiratze eta gizarte laguntzan eta baita ere psikoestimulazio arreta zerbitzuan, oro har asteko ordu bete iraupen duen bisita bat egoten da. Baina gero baita ere da, egia da, beharretara egokitzen garela, eta zenbait pertsona, igual, astean 2 saio dituzte, eta ordu bete izan dara, pixka gehiago edo gutxiago, edo moldatzen gara pixka beharretara.
karga emozional asko edukitzen dute. Azkenean, galera asko egoten dira, mendekotasun egoera baten aurkitzen dira, eta horrek emozionalki asko suposatzen du, ez. Normalean ikusten diren adierazle aipagarrienetakoak, izan dizkie, batetik, ezintasunaren aurrean sortzen den frustrazioa, haserrea, mendekotasun egoera bat onartu beharrak sorrarazten duen aleriotasuna norbere buruarekin, edota ondokoarekin, nostalgia iraganarekin, ni izan nahi zena eta orain ezin nahi zena izan, trebetasun galerak sortzen duen tristura, samina, nik egin ditutan gauza pilarekin edo lan pilarekin, orain ez dut zertarako balio, edo, lotza, jendearen aurrean ez azaldu nahia, horre, isolamentua areagotzen du, edo, pixkat, samina, tristura, eta baita ere gila da, beldurra, kezkak, ziurgabetasuna, pixkat. Eta baita ere esan behar da, baita asko entzutetan gauz bada baita ere, familiarentzako zama bilakatu izanaren sensazioa, eta erruduntasuna, zentzu horretan. Gero baita ere familiakin ere, kasenietan ere, pixkat, adierazgarri hauek baita ere errepikatzen dira, tristura, zamina, erruduntasuna, lagundu nahi eta ezina, pixkat, partekatzen dira. Guk egizan behar da, zerbitzu honetan beti koordinazio lanketa bat egon dela, profesionalen artean, eta oso interesgarria dela hori komunitatean dauden baliabideak uztartzeko eta pertsona bere osotasunean hartatu ahal izateko, eta bere ongi izatea bermatzeko. Beti ere ebaluatzen ari gara, etengabe, koordinatzen, ebaluatzen, eta horretarako bi tresna mota erabiltzen ditugu, batetik lan eremuan eginiko behaketa, eta baita ere asebetetze inkestak, eta baina gero baita ere daukagu beste datu bat, eta da, hartatu dugun erabiltzaileen kopurutikan zenbat joan diran egoitzala, ez? Eta, proiektua martxan jarri zenetik 5 erabiltzaile bakarrik joan dira, egoitzara, eta, lortu nahi dena proiektu honekin azkenean da, adinekoak, erunetxetan bizitzen jarraitzea, beraien zaintza bermatuz. Eguneko 75 egunetan, 24 orduz, ez? Arreta profesionala eta zerbitzu publiko naiz kontzertatuak etxean emanez, eta laguntza eskainiz eta prebentzioa eskainiz, ez? Eta orduan, printzipioz lortu diren emaitzekin, ikusten bai profesionala, bai erabiltzailea, bai familiak, danak onarpen bat izaten ari dira proiektuarekiko.